ariketa honetan, zatiki algebraikoen arteko eragiketak egingo dugu. Bale, orduan, lehenengo apartaduan, lehenengo egin behar duguna da lehentasuna aztertu, eta orduan, ikusten dugu, zelan lehenengo kako artean daukaguna egin beharko dugula. Bale, hori izango litzateke, kenketa bat. Eta orduan, kenketa egiteko, badakigu, izendatzaile komun ipini behar dugula. Bale, orduan, deskonposatzen badugu izendatzaileak, daukagu x karratuken lau dala batuketa biderkenketa. X gehi bi, bider x ken bi. Beraz, MKTA hori da. Orduan, kiko genduan, x gehi bi, bider x ken bi, ken x gehi bi, bider x ken bi. Hau da, landu beharko duguna. Eta gero gainerakoa, badagoan bezala. X gehi bi zati x, ken x biren. Bale, orduan, zatiki algebraiko baliokideak. Bueno, orduan, lehenengo izendatzailea, daukagu x gehi bi. Eta orain x gehi bi, bider x ken bi. Beraz, aldatu duguna, izan da, biderkatu dugula batuketarekin. Beraz, zenbakitzailean be, bat bider x gehi bi. Eta bigarrena geratzen da dagoan bezala. Bale. Orain egin beharko duguna, izango da, zenbakitzaileen arteko, zenbakitzailean adierazten dauzkun eragiketa, bai? Kenketa bat daukagu, beraz kontuz, kenketa honek aldatu egingo dau, x ken iru izan beharrean, x gehi iru kiko dugula, bai? Orduan, sartzen dugu dana, zatiki batean, eta orduan daukagu, x gehi bi, ken, eta orain izango litzateke kakoarekin x ken iru. X gehi bi, x ken bi, eta gainerakoa dagoan bezala. Vale. Bueno, dana idatzi beharrean, dana izango da trampa bat, eta atzindu ingo dut kako hau, eta orduan, kakoa kentzeko, kontutan izan behar dugu, hemen aurrean minus bat dagoela, beraz, aldatuko dau zikurrak. Orduan, geratuko jaku, ken x gehi iru. Bale, hori simplifikatu egiten dugu, eta geratuko zan, x ken x, desagertzen da, 0, bi gehi iru, bost, zati, x gehi bi, x ken bi. Bider, x gehi bi, zati x. Ken x biren. Bueno, orain daukaguna, da zatikien arteko biderketa bat. Beraz, hau bestera batera idatzita eta argiago izateko, bost bider x gehi bi, dana zatiki batean, x ken bi, bider x. Ken x biren. Bale, orduan, zatiki honetan, lehenengo, simplifikatu egiten dugu. Beraz, x gehi bi, zati x gehi bi, bat. Beraz, geratzen jaku, bost, zati, x ken bi, bider x. Ken x biren. Bale, kenketa bat, beraz, izendatzaile komun ipini behar dugu, eta izendatzaile izango litzateke, badana biderkatzea. X ken bi, bider x, bider bi. Lehenengo zatikia, lehenengo zatikiaren izendatzailea biderkatu dugu birekin, beraz, bost bider bi 10, eta jadana batera ingot, ken, eta bigarren zatikia biderkatu dugu x ken bi, bider x egaz. Beraz, daukagun x, bider x ken bi. Beraz, x karratu, bider x ken bi. Bueno, eragiketa egiten dugu, 10 ken x ber iru, gehi bi x karratu. Bi x, hobeto idatzita, bider x ken bi. Eta hoia, ordenatu ingo geunke, minus x ber iru, gehi bi x karratu, gehi 10 zati, bi x ken bi. Bale. Printzipioz, alegindu beharko ginateke simplifikatzen. Oda, faktorizatu beharko geunke zenbakitzailea. Rufiniren bidez, lehenengo, baina, badakigu faktorizatu ostean, ez badugu lortzen, x ken bi izatea polinomio horren zatitzaile bat, edo x, orduan, faktorizatu dugu ezetarako. Beraz, frogatzen dugu, ia bi badan zenbakitzailearen erroa. Eta hori buruz egin aldugu, ordezkatzen dugu zenbakitzailean x dagoan lekuan bi, beraz, minus 8, gehi 8, 0, gehi 10, desberdin 0 da,
eta ezin dugun esatera biderkagai komuna x, ez da, orduan geratzen jaku dagoan bezala. Apartado honetan, zatiki algebraikoen arteko eragiketa kombinatua dauz, beraz, lehentasun aztertuz, lehenengo kako artean dagoan kenketa egingo geunke, eta, lehenengo izendatzaileen arteko MKT atera beharko geunke. Baina apurret ikusita, konturatzen gara bat ken x eta x ken bat, aurkako polinomioak direla, ez? Orduen, kasu honetan, eskinatzu batean egingo dut, 6 zati bat ken x, bestera batera idatzita, bat ken x hori, izango litzateke, minus x gehi bat, edo bestera batera, izango litzateke, minus x ken bat, Beraz, aurkitu dugu ja erlazio bat, bigarren zatiki honekin, Eta, minus hori zenbakitzaileara eroan da, eukiko genduan, minus 6 zati x ken bat. Ordan, berriro, gure eragiketetara erabaten badugu, eukiko genduan, minus 6 zati x ken bat, ken bost x zati x ken bat, eta gero hori jarraitzen dugu x karratuken bat, hau dagoan bezala, momentuz ez dugu ikutzen. Orduan, ja erreza, lehenengo kako artean daukaguna, izendatzaile berdina daukie. Beraz, emaitza izango litzateke, minus 6 ken bost x zati x ken bat. Tal cual. Horrein daukagu zatiketa bat. Eta orduan, zatiketa hori biderketa bezala idatziko dugu. Eta orduan, izango litzateke, bider, bi zati, eta aprobetxatuko dugu, eta x ken bat, hori, x karratuken bat, deskomposatuko dugu, x gehi bat, bider x ken bat. Eta hori, gehi, iru, x-en. Orduan, eragiketa kombinatuak, kombinatuak aztertzen baduguz, eukiko genduan oin, zatiki algebraikoen arteko biderkaketa. Orduan, hori geratuko litzateke, minus bost x ken 6, aprobeta ordenatuta, bider bi, zati, eta izendatzailean geratzen jako x gehi bat, bider x ken bat, karratu. Gehi, iru bider x. Lehenengo zatikia ezin dugu simplifikatu, horrela geratzen da, eta orain batuketa bat egin behar dugunez, MKT-a bilatu behar dugu. Eta MKT-a, kasu honetan izango litzateke bi izendatzaileak biderkatzea. Beraz, daukagu. Minus bost x ken 6 bider bi, lehenengo MKT idatziko dugu. X gehi bat, bider x ken bat karratu, bider x, orain aztertuko dugu. Gehi, x gehi bat, x ken bat karratu, bider x. Orduan, zerekin biderkatu dugu lehenengo zatiki algebraikoaren izendatzailea? X-ekin, beraz. Ken bost x, ken 6, minus bost x ken 6, bider bi x, eta bigarrena, biderkatu dugu, hau guztiarekin. Beraz, iru, bider x gehi bat, x ken bat karratu. Horrein, beharko dugune izango da, zenbakitzaileen eragiketak. Beraz. Eta orduan. Daukagu, iru x gehi iru, bider, labur bidezko formula, x karratu, ken bi x gehi iru. Eta horrein hor daukagu banatze propietatea. Jarraitzen dugu, eta orduan, eragiketa egin dodaz zenbakitzailean, hemen banatze propietatea aplikatu dugu, 10x karratu, minus 12x, eta orduan,
lehenengo gaia, bigarren polinomioarekin, bigarren gaia, bigarren polinomioarekin. Vale. Gero laburtu egiten dugu, eta azten gara 3. mailako monomiotik, 3x ber 3, bigarren mailako monomioak, -10 ken 6 gehi 3, bai, -13 x karratu, x gaiak lehenengo mailako monomioak, -12 gehi 9 ken 6, bai. Bueno, eta orduan horrela geratzen jako. Horin, faltako litzateke, aztertzea ia simplifikagarria den. Bai, eta orduan horretarako, fijatzen gara izendatzailean, eta aztertu egiten dugu zeintzuk izango ziren izendatzailearen erroak. Bai, orduan, minus bat, bai, x gehi bat 0 izateko, minus bat, eta 0. Orduan, simplifikagarria izateko, hauek beba izan beharko diren zenbakitzailearen erroak. Bai, ondarraren teorema gaitik, bai, badakigu ordezkatzen badugu, polinomioan kalkulatzen badugu polinomioaren zenbakizko balioa erroarentzako, 0 eman behar dauala. Bai, kasu hauetan, P0-rena, P1-ena eta B-1-ena desberdin 0 direnez, ezin dugu simplifikatu. Eta horrela amaitzen da. Ariketa honetan, aztertzen dugu, eta lehenengo kako artean daukagu nahi beharko dugu, bai, lehenengo kakoan, ez dago arazorik, eta batuketak dira, bai, eta bigarren kakoan, badaukagu lehenengo biderkaketa bat, bai, orduan hemen egin beharko genduan, lehenengo biderkaketa, gero kenketa egiteko. Bale, orduan hasten gara. Lehenengo kakoan, izendatzaile komune ipintzen dugu, bat ken x, orduan, bat ken x, izango litzateke lehenengoa x bider bat ken x, gehi bat bider bat ken x, gehi x karratu dagoen bezala. Sartu dugu dana zatiki batean. Zati, tamen egingo genduan biderkaketa hau. Orduan, biderkaketa hau egin baino lehenengo aztertzen dugu ia zer simplifikatu aldan. Bai, eta kaso honetan, bai, x gehi bat, zati bat gehi x, bat da. Eta x zati x ber 3, geratuko jakun x karratu. Bai? Beraz, bigarren kako hau bihurtzen da bat ken bat zati x karratu. Bai? Gehi, lau, zati x karratu ken bat. Venga, oso ondo. Bale, orduan, lehenengo zatik honetan eragiketak egiten duguz, x ken x karratu, gehi bat ken x, gehi x karratu, zati bat ken x, hau laburtuko litzateke ez, x karratu, x ken x, geratzen da bat. Vale. Zati, bigarren kako hau, kenketa bat daukagu, beraz, izendatzaile komune ipini beharko dugu x karratu, eta, bat bider x karratu, ken bat. Vale. Gehi, lau zati x karratu, ken bat. Idatziko dugu lehenengo zatikian geratu jakuna, argiago izateko, eta izango litzateke bat, zati bat ken x. Zatiketa hau idatziko dugu biderketa bezala, bai, beraz, x karratu, zati x karratu ken bat, bai, piniko guzkakoak, argiago izateko, gehi, lau, zati x karratu ken bat. Orduan, orain daukagu biderketa bat eta gero batuketa bat. Biderkaketa honetan, ezin dugu ezer laburtu, ezin dugu simplifikatu, egin aldugun gauza bakarra da izendatzailea biderkatzea. Baina momentu honetan ez jako interesatzen, ze bestearekin batuketa bat egiteragoaz, eta orduan, hobeto ikusten dugu, MKT egiteko, hobeto ikusten dugu izendatzailea deskonposatuta dagoanean. Beraz, aztertzen dugu, bi izendatzaileen artean, hau ja izango litzateke zatiki bakar bat, idatziko dugu zatiki bat bezala, argiago ikusteko, x karratu, bat ken x karratu ken bat, gehi, lau zati x karratu ken bat. Kasu honetan, MKT-a izango litzateke lehenengo zatikia dekon izendatzaile bera, Ze biderkagaiak bat ken x eta x karratu ken bat, bestean agertzen bada x karratu ken bat, ez dugu zetan deskonposatu behar gehiago, ezta? Orduan, MKT-a bat ken x karratu ken bat, gehi,
bat ken x, x karratu ken bat. Bale, orduan lehenengo zatikia dagoan bezala, eta bigarrena biderkatu beharko dugu, bider bat ken x. Bueno, geratzen jakuna, izango litzateke x karratu, gehi lau, ken lau x. Bueno, ordenatu depiniko dugu, ken lau x, gehi lau. Zati, bat ken x, x karratu ken bat. Bale. Simplifikatu aldazio zer? Bueno, aztertzen badugu zenbakitzailea, argi dago kasu honetan, x karratu ken lau, x gehi lau, bestera batera, hori dela x ken bi karratu, zagutzen dugu laburioizko formula gaitik, eta ezin dugu zen laburtu. Beraz, dagoan bezala, itzi aldugu. Hau izango litzateke, emaitza. Venga, azken honetan, lehenengo kako artean daukagun eragiketa ingo dugu. Beraz, lehenengo kakoan, MKT izango litzateke 3x, eta geratzen jaku 3 gehi bat. Bigarren kakoan, MKTA izango litzateke 2x. Beraz, lehenengo zatikia, biderkatuko geunke birekin, bi bider x ken bat, ken, eta hemen ipintzen dugu kakoa, x ken bi. Vale? Ken bat zati x karratu, ken bat. Hemen ez dugu zetan adierazi behar hemen kako bat, bai? Lehentasuna biderkaketa daukalako. Bai? Bueno, orduan, 3 gehi bat lau zati 3x, bider, tamen daukagu. 2x ken x, bai, izango litzateke x, eta minus bi gehi bi, 0. Bai, beraz, horrela geratzen da, zati 2x. Simplifikatu aldugu, x zati x, bai, ken bat zati x karratu, ken bat. Bueno, orduan, lehenengo biderkaketan, daukagu lau zati 3 bider bi 6x, bai? Lau zati 6x, edo laburtuta, bi zati 3x, ken bat zati x karratu, ken bat. Bueno, orain MKTA, izango litzateke 3x bider x karratu, ken bat, zati, bi bider x karratu, ken bat, ken 3x. Beraz, 2x karratu, ken 3x, ken bat, zati 3x bider x karratu, ken bat. Eta horrela geratzen jako.